kaletik baliza zurian Goierri eta bigarren kaletik baliza gorria Abadiño. Abadiñoko patroia Izortz Zabala, Urdaibaiko patroia dena, Astillero Nibilitakoa, eta patroia Iñaki Fernández. Minitxu eta 38 segundo aindabe ziabogan, eta esalike Goierri apurua eta aurrera goen da bela ziaboga. Ikusten dugu hemen korrienten kontra juteko, bakotxa bere aldera jutala, Goierri amena Uribitarte moilara arribata, eta hor kanpo volantin inguruan Abadiño. Lehenengo kaletik datorren Goierri aurretik, hemen dator, ba Goierri, eta ba hemen doia, bigarren estropada, lehenengo kaletik Abadiño, Berdezko, eta bigarren kaletik Goierri, Urdinezko. Zida apurua eta harinago, ziaboga moten, Goierri lehenengo, Abadiño, ia 11 pasaten dan, ikusten dugu Goierri datorrela Abadiño kalera, hemen datoz 11 bizak urut, Abadiño aurretik eta Goierri hor lehenengo kalera etorri da, apurua korrentiari ies egin da, eta ikusiko ia Abadiño kapaz bada 9 segundo atarateko Goierriri. Lehenengo estropada Goierri irabazi dau, Urdinezko datorren ekipuak, eta Abadiño 9 segundora daia da. Hor, bigarren estropada honetan, ia kapaz dira zen 9 segundo atarateko. Hemen datoz, bai, hemen datoz, 11 bizak, aurretik ikusten dugu Abadiño, eta apurua eta korrientaren kontra egiteko Goierri atzeko aldiz hartu da. Esan bihar aurreko tandan 9 segundo aldia ondala, hon ikusi bir dugu, ia Abadiño kapaz dan, hori, diferentzi hori atateko. Hemen dato, Abadiño aurretik, ia 9 segundo atate badau. Ba, Abadiño, 3 eta 9.
Hamar segundo, Abadiño segundo bategatik irabazle. Abadiño itxaron apur bat, ontsen dator amela udaletxeko, Bilboko udaletxeko ordezkari bat.